duzu mehatxaritzari buruzko tokatzen zitzaizun zatia? Noizkorako zen? Astelehenerako. Ez dit denbora ematen. Autobusa asko mugitzen da. Non gaude? Dirudi denboran atzera egin dugula. Kaixo, nortzuk zarete eta zer urtean gaude? Kaixo, mehatxariak gara. Eta 1959. Urtean gaude. Nola egin dugu hainbeste atzera denboran? Dirudi, aintzinako Gallartan gaudela. Nortzuk zarete? Eta zer egiten ari zarete hemen? Ez dakigu, autobusean gauden eta bat batean hemen agertu gara. Kontatu aldi zuen Gallarta zaharreko historia, mesedez? Noski, zatozte gure. Hau Gallartako ospitala da. Oso garrantzitsua da. Gu mehatxariok zauritzen garenean hona gatu. Oraindik gogoratzen naiz mehatxan lan egiten nengoenean eta ospitalera eraman zidaten. Gallartako prebentorioa 1900 eta 30ko hamarkadean eraiki zuten. Triano mehatxaritzako lankilentzat osasun eta arreta medikoa eskaintzeko. Orduan, mehatxaritza garrantzi handia zuen eta langileek hainbat osasun arazoak zituzten, batez ere mehatxaritza lan egiteagatik. Eta horrexegatik eraiki zuten ospitale hau. Gallartako prebentorioa abantu zirbena udalerrian dagoen eraiki historiko bat da. Hasiera batean, Trianoko mehatxariei osasun eta ostatu zerbitzuak blindatzeko eraiki zen. 1950ko hamarkadan sekzion femeninak kudeatu zuen eta prebentorio Jose Antonio deitu zuten. Emakumeak hasteko eta hezteko bere garai hartako balorekin. Ni Amelio Ortiz naz, Euskal Herriko Mehatxaritzaren Museoaren fundazioaren presidentea, eta hain dela urte eta urte asko lan egiten dut hemen museoan voluntarioa. Hasieran, 19. mendean, bizitza ez zuen baliorik. Bizitza. Gizakien bizitza zeukan baliorik. Baliorik izateko beharrezkoa izan behar zara. Orain gure bizitza importantea gu beharrezkoa gara. Beharrezkoa gara, norentzat gara beharrezkoa gara, gure gurasoentzat adibidez, oso beharrezkoa gara. Baina momentu horretan ez, momentu horretan bizitza zeukan inolako importantzirik. Orduan, jendea sartzen zen lanera, oinutxik, burua kubritu barik, esku gutxik ere, eskularrurik ez ezer, eta orain, pentsatzen dugu asko zen dira ziurtasun baldintzak eta momentu horretan ezen pentsatzen. Horretan ezen pentsatzen ez mehatregian, bizitza normalean ere ezen pentsatzen. Eta orduan, zer gertatzen zen zaurituekin? Egunero suertatzen ziren zaurituak mehategitan. Gaur goizean egon hasi irakurtzen, liburuzka baten, agure zahar batek kontatzen zituen bere garaiko gauza horiek, ezta? Eta irakurri dituz, ez zenbat istripu. Istripu pila, eta gainera, istripu, ez dakit nola esan, istripu handiak ez dira esaten, dira tragikoak, ezta? Zeberak kontatzen zituen istripuak eta ez ziren zauritu bat egon dela, beso bat apurtuta edo hanka bat galduta eta ospitalera. Ez, berak esaten zuen, kontatzen zuen. Bazegoen momentu horretan desprendimentu bat menditik eta jendea atrapauta geratzen zen harrien azpian eta inork ez ziren ez da mugimendu bat egiten atatzeko. Hor geratzen ziren betirako. 8 pertsona, 7 pertsona, baina zergatik, bizitza baliorik ez eukalako.
ez ziren importantea pertsona zen. 8 pertsona hor geratu ziren atrapadutak harrien azpian, ez dago problemarik. Beste 8 gaude hor izaguten lanera etortzeko, ez zegoen beharrik. Beste gauza bazen, eta ezberdina, atrapadutak geratzen baldin bazan zaldi bat, edo idi bat, edo beia bat. Hori ezberdina zan, ze hori izugarrizko balio zeukan. Hori jabeen propietatea zan, eta galtzen bazuen, galtzen zuten diru. Pertsona galtzen baziren, momentu horretan, esan ez zer galtzen, bizitza bakarrik. Agian sementzako edo familientzako izango zen negargarria, baina bestentzako ez. Orduan, zauritu bat. Zauritua zantzeko sortu zen ospitala. Horrein ikusten duzu hor Gallarta goiko partian ikusten den eraikina handi hori zen ospital zaharra, ezta? Eta hori justu 19. amaieran sortu zen, doktora Leilzaren eskutik, doktora Leilza bai daukazue buruan, ez da, nor zen. Oso persona desberdina, nik esango nuke ezberdina zala, gure medikua. Nire etxean ez dugu inoiz izan doktora Leilza, nire etxean beti izan da Don Enrique, nire amamak beti esaten zuen. Don Enrique, era muy serio, Don Enrique, hacía no sé qué, Don Enrique, hori amamak beti kontatzen zuen beti. Nire amamak eramaten zuen ospitalera beti esnea, zaurituentzako esnea, dateko edo, edikatzeko, ezta? Nire berraitonak, bere amama, pasaukaten behiak, eta orduan esnea zaukaten hori saltzeko. Zaurituekin, hori, ospitalera eraman, eta gehienetan zirugia aplikatu. Horrein, zirugia ez da aplikazten, oso gutxitan. Joaten zara esku zaurituarekin, eta zaintzen dizute, eta ez dizute esaten lehenengoan, hauz, moztu egingo dugu, eta konpondu. Ez horrein, baina ezke horrein badaukago antibiotiko, badaukago denetarikoa, eta zaintzen dira zauriak. Momentu horretan ez ziren zaintzen. Edo mozten zuten, edo azkenean infekzioa edatzen zen gorputza osoan eta jendea hiltzen zen. Hobe zen, eskua moztu, edo hanka moztu, edo besoa moztu. Bueno, minerala agortzen zen. Lehenengo mineral ona, aberatsa, agortu zen ja 19. mendean. 19. mendean, justu azaleran zegoen minerala amaitu zen. Eta hasi zen beste mineral bat, ezta? Siderita horren, ezagutzen dugun los carbonatos, izaten duten, ezta? Baina horiek ez ziren honen, hori oso mineral pobrea zen. Eta behar zuen prozesu luze bat hori egiteko. Batez be, kaltsinazioaren labeak, eta horiek oso kutsadura handia ematen zuten, eta bar, ezta? Baina momentu horretan beste gauza bat sortu zen, lehenengo garaian minerala ez zen aprobetxatzen. Oso aberatsa zen, oso ugari, eta erabaten zuten dana, eta txikia zena, botatzen zuten eskonbrerara. Baina bapatean hori agortu zen, eta hori, hemen pentsatu behar zuten zer egin behar. Han dago mineral, ona, oso ona. Zati txikiak, baina oraindik toneladak eta toneladak geratzen dira. Eta horrezegatik sortu ziren los lavaderos de mineral. Hori entzun da daukazu, hori emakumeak lan egin zuten batez be. Emakumeak ze egiten zuten hor. Hartu, eskonbreretan zeuden arkaitzak, arrokak eta minerala hartu eta aukeratu. Zentzen ona, baina zen txarra, horrezegatik sortu ziren mineral, hori lavaderoak. Nire mamare hor lan egin zuen, lavaderoan. Eta lavaderoetan zuen badakezue, gehienetan alargunak lan egiten zutela, ez da, badakezue. Gehienetan gizonak hiltzen ziren edo zauria hundiak izaten zituzten mehategitan, eta orduan konpainiak
mehatxeriko konpainiak, esatu zuen, bueno, emakumeak etor daitezke lanera. Ze hor, momentu hortan ez zeuden, ez pagadik, ez pensiorik ez ez, Arte heldu da gure herriaren historia. Bueltan goaz. Ez ahaztu herriari ez zuen arbasoen historia kontatzea. Lasa, jende guztiak jakingo du zeintzuk izan ziren herriari laguntzeko lan egin zutenak. Agur! Agur! Zer ondo etorri zaigun iraganera bidaiatzea lana bukatzeko. Lan ona!